Agur bat danori. Ikasturte berri baten aurrean gagoz, beraz, ilusiorako momentua da. Ilusioz betetako ikasturte bat izango dela uste dut. Bueno, badakizuenez, orain arte gure referente importante bat izan da Nerea Bilbao, jadanik ez dago gugaz ikastolan. Hemendik aurrera, arduradun nagusi bi izendatu duguz. Haur hezkuntzarako Jon Crespo, lehen hezkuntzarako Bego Bañuelos. Hezkuntza proiektuari dagokionez, gauza diferente bi. Haur eta lehen hezkuntzarekiko, esan, orain dela 2 urte hasitako ibilbide eta hausnarketa pedagogikoa indarrean dagoala eta pausuz pausu, urratzez urratz, sendotuz goazela. Aurten, sendotzeko urte bat da. Abian dagozan psikomotrizitate proiektua, musikako ibilbide barria, adimen logiko-matematikoa, edo ulermen proiektuak adibidez, sendotzeko urte bat da. Gero eta saio lektibo sendoagoak eta hobeak egiteko momentua. Baina, DBH batxilergoan hausnarketa barri baten atarian gagoz. Etapa horreitan, hausnarketa pedagogiko barri bat hasi dugu, eta urten lehenengo urratsa emango da. Eta pausuz pausu joango gara gure hezkuntza proiektua. Etapa horreitan, barriztzen eta hobetzen. 3. mezua, hauxe da, konpromisu sozial handiago bat hartu nahi dugula. Hau da, gizartean dagozan, behar izan, importante bi ikusi duguz, bat egoera soziala, eta erakunde sensibleago bat, hurbilago bat bihurtu nahi gara, Torregaitik Bizkaiko Karitasegaz sinatutako akordioaren bitartez bihotzedun ibilbidea izeneko proiektua abian jartzen dugu, gizarte egoeratik hurbilago egon ahal izateko. Eta bigarren konpromesua, jasangarritasun eta aldaketa klimatikoarena da. Azkenengo hilabeteetan, era nabarmenean gizarteratu da behar izan hau. Eta guk geube erakunde moduan erantzukizun bat daukagu. Zelako rola daukagun gizarte honetan, eta erakunde modura zer dagokigun egitea egoera hau hobetu ahal izateko. Hone konpromisu sozial biak aurten era nabarmenean igarri egingo dira ikastolan. Amaitzeko bakarrik urtero esaten deutzuedan gauza bardina, konpromesuarena. Ume bakoitzaren behar izanetara egokitzeko alegin egingo dugula. Eta horren alde lan egingo dugula. Konpromisu hori adierazi nahi deutzuet. Beste barik, urte hon bat izan dagizula danok.